parte hartzeko aukera emateagatik. Pena ematen dit horra aurrez aurre ez egoteak, baina behintzat modu virtualean parte hartu ahal izan dut. Tira, dakizuen bezala, orain, ari gara azelerazio fase batean, era guztietako aplikazioak dauzkagu gaur egun adimen artifizialarekin lotuta, era guztietakoak, ez bakarrik chatbotak, gaur egun ezagunenak horiek gira, baizik eta beste era batzuetako ere bai, adibidez entretenimendurako, irizpideak automatizatzeko, predikzioan oinarritutako tresnak, eta horiek denak oso indartsu datoz sektore askotan. Eta nola ez, zerbitzu sozialetan ere bai. Eremu horretan nahiko nagusitzen ari dira esango nuke. Esango nuke, gaur egun, ikusi dezakegu biztanlegoaren zati handi batek badakiela aplikazio batzuk daudela, eta jende asko gainera pozik dago aplikazioen ezaugarri batzuk ikusita, aplikazio berrien kasuan adibidez, edukiak sortzeko aplikazioei buruz ari naiz. No todas. Dakigunez, aplikazio hauek guztiak ez dira iragazki etiko bat duten tresnak, askok ez dute aintzat hartzen alderdi etiko hori, eta badakigu ez dagoela ardurarik. Nire aurkezpenean ikuspegi orokor bat partekatu nahiko nuke, eta batez ere pilpilen dauden gai horiek aipatu nahiko nituzke, proiekturen bati buruz ere hitz egin nahiko nuke, eta etika eta adimen artifizialaren kontseiluaren lanari buruz hitz egin nahiko nuke aplikazioak ebaluatzen ari baikara Katalunian. Beraz, lehenik eta behin 3 alderdi azpimarratu nahiko nituzke. Adimen artifizial erantzule bat beharko dugu, eta horretarako 3 osagai behar ditugu. Aurreko gardenkian agertzen zen karikatura, esango nuke ez dela marrazki bat, errealitatearen isla nahiko zuzen bat dela. Eta ikusten ari gara, kasu askotan, inolako gainbegiraketarik gabe garatzen ari direla aplikazioak edo gainbegiraketa oso gutxirekin. Eta hau bada legearekin lotutako alderdi bat, baina etikarekin lotutakoa ere. Beharrezkoa da barne jarraipen bat eta kanpo jarraipen bat egitea, eta beharrezkoa da ikuspegi kritiko bat erabiltzea eta gure buruari galdetzea zer erabiltzen ari garen eta zer autu hartzen ari garen. Horiek dokumentatu egin beharko genituzke gainera, batez ere gizarte zerbitzuei buruz ari garenean eragina duelako prestazioan, laguntzan, jasotzen den prestazioan edo laguntzan, zerbitzuan, baina baita ere kidegorretan guztian, erabiltzaileengan eta langileengan eragin bat duelako. Haien ezagutza, erabiltzen ari direlako, profesional horiek, egoera horiei erantzun bat emateko, eta askotan ikusiko duzuenez, aplikazio bat erabiltzeak ordezkapen eskas bat egiten du, baina gainera batzuetan akats handiak egiten ditu. Horregatik argi izan behar dugu, oso ongi pentsatuak izan behar direla erabakiak, autuak, gogo eta egin behar dugula, horiek hartu aurretik, eta ikuspegi kritiko horren beharra dugula. Eta horretarako ari gara gu lanean. Eta hau ez da teoriara mugatzen den zerbait, baditugu hainbat adibide, eta gertuko adibide bat ekarri nahi izan dut gaur goizean, ezagutuko duzue zuetako askok, baina oso gertutik ikusi dugu zer nolako gehiegikeriak egin diren sistema algoritmikoen erabileratan. Berez, soila izan daiteke, horren erabilera, zailtasun handirik gabe, baina eraginak benetan larriak izan daitezke. Eta ulertu behar dugu gertatzen direla gauzak, eta gertatzen jarraituko dutela neurririk hartzen ez baditugu. Europako adibide bat ekarri du, Erresuma Batuan badaude adibideak, Estatu Batuetan baditu adibideak, eta honek gogorarazten digu argi eta erne ibili behar dugula. Eta
erne ibili behar gara, iruditzen zaigulako adimen artifizialeko sisteman baituztela benetan dituztena baino gaitasun handiagoak. Iruditzen zaigu gauza asko egiteko gai direla, baina jakin behar dugu ematen benetan duen dimentsio hori, ez? Eta hori ez dugu soilik guk esaten, behatokitik, hori esaten dute ere, besteak beste IBM bestelako enpresek. Eta adibidez IBM-ren kasuan kanpainak egin dituzte jendeak adimen artifiziala ez antropomorfizatzeko. Horrek arriskua dakartzalako. Arrisku nagusiak badira adibidez, AA sistemak agentzia independente gisa deskribatzea, eta hori ez da etikoa, ez duelako inolako irizpide moralik, eta beti dagoelako hartu behar den erabaki bat. Baina horrez gain, ulertu behar dugula ez dela ez etikoa, ez legezkoa, adimen artifizialeko sistema bati aitortzea dituenak baino gaitasun handiagoak, bai? Ez diogu autonomia aitortu behar, hori ez da ez etikoa, ez legezkoa, gure lege esparruan oso ongi katalogatuta dago, baditugu berariazko araua, baina horretik ere bagenituen arauak datuen babesaren barruan, besteak beste. Eta horrez gain ere, ezin dugu pentsatu, arduragabekeria litzatekelako, adimen artifizialak guk ikasten dugun bezala ikasten duela, guk ditugun interakzionatzekoa dituela. Arduragabekeria bat litzateke eta zaila da gertatzen ari den azelerazio horrekin, hau bistatik ez galtzea, kontuan izan da gainera azelerazio horrez gain, konpainiek sekulako inbertsioak egiten dituztela marketingen, beraz, espiritu kritiko hori ezinbestekoa da. Benetan argi izatea zer gaitasun dituen adimen artifizialak. Eta hori akademiatik esaten ari gara, baina gizarte zibil osoak erabakiak hartzen dituzten pertsona guztiek, egin beharko lukete adimen artifizialaren erabilera arduratsu baten aldeko deia. Adimen artifizialeko aplikazio sortzaile horiek batez ere kaltegarriak izan daitezkelako, zaintzen kasuan edo gizarte zerbitzuen kasuan gaur izpide ditugunez. Eta hori ikusten ari gara munduko hainbat lekutan. Eta albiste hau bada Erresuma Batuko 30 erakundetatik jasotako gertaerak adierazten dituen albiste bat. Eta honek, esango nuke oro har, agerian jartzen duela adi egon behar dugula. Jakin behar dugula oso ongi noiz erabiltzen dugun horrelako aplikazio bat. Argi izan behar dugu zertarako balio duten, eta erabilia horretik horri erreparatu beharko genioke. Oso modu laburrean azalduko du zer aurrerapen gertatu diren adimen artifizialean. Oso modu sinplean azalduko dut, pixka bat uler dezagun non gauden, bai? Pertzepzioan, irudietan, aurrera pauso handiak gertatu dira, hor gertatzen da deep learning hori, hor aurrerapen handiak gertatu dira, 2015-2016tik, batez ere, eta hau esango nuke badela batez ere zehaztasunarekin lotutako kezkak sortzen dituen zerbait, bai? Deepfakeak eta halakoak dira kezka eragiten dutenak. Gerta liteke, era honetako irudiak erabiliko bagenitu, halako kezkarik edo ardurarik sortzea. Ezakite, identitate suplantazio kasuak edo halakoak gerta litezke. Hori da sor daitekeen kezka. Irizpen automatizazioan oraindik arazoak daude, egia da aurrera pausoak eman direla, baina oraindik akatsak gertatzen dira. Asko ezin dira saihestu. 21. mendeko 2. hamarkadatik aurrera batez ere ikaskuntza automatikoarekin landu delako, eta datu horiek askotan ez ziren oso onak eta horregatik akatsak ere automatizatu egin dira
eta ez da bat ere erraza alborapenak eta akats horiek arintzea, inkonsistentzia horiek arintzea. Hor hobekuntzarako aukera handia daude. Baina egia da, aurrerapenak egiten ari direla. Eta hori garrantzitsua da gizarte zerbitzuetan datuekin lan egiten dugulako, beraz hor adi egon beharko gara. Eta predikzioari dagokionez oso modu motelean egiten ari dira aurrera, zaila da gainera aurreikuspenak egitea, gizarte zerbitzuetan kasuistika asko daudelako tarteko, eta hor azalgarritasuna eta kausalitatea etengabe neurtu behar dira. Oso zaila da lotura horiek egitea, eta datu asko ditugunez, askotan kausalitate hori aurkitzea oso zaila izan daiteke. Batez ere gizarte zerbitzuetan horretaz ohartu ni izan behar gara. Ez da ezer txarra, baina konturatu behar gara hori hala dela. Eta askotan egiten diren loturak ez direla izango egokienak edo benetan errealenak. Ez da bat ere erraza, kontuan izan behar dugulako, etxeetan, arretagunetan, dauden pertsonei buruz ari garela, eta hainbat faktore daudela tarteko, bai? Ez dira dimentsio bakarreko kasuak. Eta adimen artifizialeko aplikazioei buruz ari garenean, interesgarri izan daiteke ikustea, zer eszenariotan ari garen horiek erabiltzen. Beraz, hori aurrerapen motei dagokionez, eta askotan hedabideetan eta ikertzaile askori entzungo diezue esaten, adimen artifizialeko sistema batzuek ezin dituztela erantzun galdera batzuk, beraien entrenatzeko datuetan baldin badaude. Hau da, guk galderak egiten ditugunean elikatu egin behar dugu aldez aurretik sistema hori. Eta horrela garatu da, batez ere ikaskuntza automatikoa, egia da korpus ugari erabili direla, baina kontuan hartu behar dugu. Kontuan hartu behar dugu sistemak ez direla gaitasun berriak eskuratzeko gai baldin eta datu berriak ez badituzte. Hau da, galdera berririk ezingo dute erantzun, daturik ematen ez badiegu, horretarako datuak bildu behar ditugu, baina gainera datu horiek gainekusiak izan ala ez, etiketatu egin behar dira, moderatu egin behar dira, beraz ez da hain erraza. Ez da hain erraza, eta horregatik gerta daiteke kasu batzuetarako oso erabilgarriak izatea aplikazio hauek, baina beste askotan akats ugari egiten dituzte, ez direlako izan trebatuta, ez dugulako sartuta datuen ziklo osoa. Horrez gain, kontuan izan behar dugu pertsonak gai garela gauzak asmatzeko oso argutxirekin, adimen artifizialeko sistemak ez dira horretarako gai. Lagundu ezakete ere arazoren baten bazen, baldin eta guk gizaki bezala lan on bat egiten badugu aldez aurretik. Beraz, hau kontuan hartu behar dugu. Eta esaten dut garrantzitsua delako, baina batez ere kontuan izan behar dugulako zer nolako aplikazioa ditugun eskura gaur egun. Batzuetan gustatzen zait irudi hau erabiltzea. Batzuetan ez dut erabiltzen, baina irudi honen bitartez, adierazi nahi dut datu onak edukiarren halakoak gerta daitezkeela, ezta? Ari garela, adimen artifizialeko aplikazioak garatzen determinismo soziala zegoen testu inguru batean. Eta hortik abiatuta, fede itxua dugu datuek esan dezaketen horretan, eta hala, benetan, egoera sinesgaitzak sor daitezke. Beraz, garrantzitsua da,
datuei ez ezik erreparatzea egoeren alderdi kualitatiboari. Hori funtsezkoa izango da. Beraz, iragarpenaren paradigma horretan, datuak oso garrantzitsuak dira, baina datuek zenbait gauza eragin ditzakete. Eta ez bara gai alderdi zaurgarri batzuei erantzuteko, baliteke ikustea adimen artifizialeko aplikazioek ez dutela funtzionatzen espero bezala, baina gainera akats larriak egin ditzaketela. Eta hor sartzen dira adibidez alborapena, gardentasun falta, datuen erabileran, datuen kalitate arazoak, doitasun eta integritate arazoak, interoperabilitate eza, datuen zatiketa, era guztietako datuak ditugu, batzuek badira gizarte zerbitzuetakoa, baina behar ditugu testuinguruaren datuak ere, iturri estatistikoetakoak eta abar, badaude ere konfidentzialtasun pribatutasun eta segurtasun arriskuak, oso kontuan hartzekoak, eta gero eta garrantzitsuago den zerbait badago ere, eta bada datuen erabileran, analizian, lainoen erabileran, externalizazio arrisku bat dagoela, publiko den hori externalizatu egiten duzula, enpresa batzuengana, eta hirugarren horiekiko mendekotasun hori sortzen dela, eta gainera ez dakizula zer egingo duten, zuk externalizatu duzun horrekin guztiarekin. Honek ez gera egiten, soilik zerbitzu sozialei, beste arloei ere bai, baina gizarte zerbitzuen kasuan garrantzitsua da, bai? Oso denbora gutxi dugunez, ez nahi sartuko xehetasun guztietan. Lehenengo puntu honi heldu nahiko nieke, baina beste batean topo egiten badugu, atsegin handiz, hitz egingo dizut ere gainerako alderdiaz. Baina batez ere alborapena hitz egin nahi dizuet, agian ezagunena bada ere. Adimen artifizialeko sistema konplexu bat dugunean, ikusten duguna da, erroldako datuak erabiltzen ditugula, bai? Izan daiteke errolda tradizionala, edo izan daiteke gizarte zerbitzuetako departamentuko errolda. Eta hortik abiatuta, datuen prozesamendu bat egiten da, horretarako erabiltzen dira teknologiak, eta teknologia horien arabera, patroi batzuk aplikatu ditzakegu, nolabaiteko bereizketa bat egiteko, eta hor iragarpena eta irizpideak erabilita kategorizatu dezakegu, ea pertsona batek laguntza bat jaso dezakeen ala ez, edo ea langabetu izateko arriskoa duen ala ez, eta horrek ahalbidetzen du zerbitzu batean hartu beharreko erabakiak hartzea, bai? Zerbitzu proaktibo batean. Honaino, ikusita, badirudi gauza nahiko sinplea dela, baina ez da hain sinplea, eta arazoak izaten ditugu urrats guztietan. Eta zer gerta daiteke? Lehenengo zati horretan, adibidez, gerta daiteke alborapen estatistikoak egotea, datu masiboak erabiltzen direnean, horrek ez du bermatzen biztanle taldeen ordezkagarritasun bat egotea. Eta normalean gertatzen dena da, arazo bat gehiegi ordezkatzen dela edo gutxiegi ordezkatzen dela, alborapenaren arabera. Funtsean, kontuan izan behar dugu hau gertatzen dela eta hori kudeatu behar dugula. Horrez gain badaude ere alborapen kognitiboak. Hauek ez daude lotuta datuekin, baizik eta hartzen diren erabakiekin. Zer irizpide erabiliko ditut, pertsona batek laguntza bat jaso dezan ala ez, bai? Zer irizpide erabiliko ditut. Eta sistemek aukera horiek eskaintzen dituzte, eta hor jada alborapena gerta daiteke, baina horrez gain ere badago datuen etiketatzea, eta horrek ere, trebakuntzatik beratik ezar dezake alborapen bat. Eta horren adibideak ikusi dugu, adibidez sexua eta generoa kategorizatzen, hor alborapenak gertatu izan direla. Ezinbestekoa da ikuskatzea entrenamendurako datuak ere, eta
kontuan izan behar dugu, kasu honetan adibidez, gerta litekeela, entrenatzeko soilik bi kategoria erabiltzea, eta nire erabiltzaileak 6 ulertzea, ezta? Beraz, badaude entrenamenduaren alborapen horiek, eta horiek ikusten ditugu informazio estatistiko hori erabiltzen dugunean, erabakiak hartzen ditugunean, outputean ikusten ditugu. Aplikazioak ematen duen emaitza horretan ikusten ditugu. Badago aldez aurreko urrats hori, moderazioa, etiketatze prozesua, beharrezkoa da adimen artifizialetan urrats hori ematea, baina hor ere, esan bezala, alborapenak egon daitezke. Eta hori ikusten da adimen artifizialeko aplikazio sortzaileetan adibidez. Ikusi dugu moderatzaileetako batzuk, batez ere etiketez arduratzen direnak, ez daudela herrialde anglo-sajoietan, Erresuma Batuan, Australian edo Estatu Batuetan, baizik eta daudela Kenian, Hego Afrikan, eta noski, zerbait galdetzen dugunean, adibidez ChatGPT-ri, hizkuntza eredu handi horiei, erabiltzen ditun hitzak ez dira guk erabiltzen ditugunak, badira leku jakin batean soilik erabiltzen direla. Beraz, hor ere, badaude, trebatzean gertatzen diren alborapen horiek. Beraz, hori bada adibide txiki bat, baino asko daude. Kontuan izan da, hori... Distintos puntos que... Gainera, lehen aipatu ditut datuak eta bere zaurgarritasunak, eta hori dagokionez, konturatzen ari gara, adibidez herbeeretan, eta aipatu dugu, baina Estatu Batuetan ere ikusten duguna da. Ez badugu ezer egiten, orduan automatizatzen dugula berdintasun eza, ezta? Hau da, objektiboak izateko aitzaki horrekin, azkenean zer lortzen dugu? Berdintasun eza areagotzea horrelako aplikazioen bitartez. Eta konturatu behar dugu. Honek kalte egiten dio poblazio nukleo batzuei, beste batzuei baino askoz ere gehiago. Hain zuzen ere, zerbitzu sozialen beharra duten horiei kalte egiten die gehien. Eta ezin dugu hori gertatzen utzi. Gaur egun biztanlegoa zahartzen ari da, eta beraz, erabakiak hartu behar ditugu. Ekimenak badaude, batzuk oso zentratuta daude, biztanlego talde jakin batzuetan, esan dezakegu beste batzuetarako ere baliagarri izan litezkela. Hor, jakin behar dugu, adibidez galdetu behar dugu, zein puntutara arte erabiltzen ditugu datuak, adimen artifizialerako, sistema horiek, egoera jakin bat perpetuatuko dute, ez, gobernantzarik ez badugu, sistema hori dagokienez, egoera bat izango ote dugu, hau da eskubideek atzera egingo ote dute, diseinuan, implementazioan, talde batzuk bazterrean uzten baldin baditugu, orduan arazo bat izango dugu, ez bakarrik datuei dagokienez, baizik eta sistema horien erabilerari berari dagokienez ere bai, ezta? Eta jakin beharko dugu, zein puntutara arte dute biztanlego jakin batzuek gaitasuna, behar bezala erabiltzeko sistema horiek, edo, hau, ikusi dugu azken urteotan, ez? Hau da, digitalizazio jakin batek, behar bat da, kontaktu batzuk murriztu litzake, interakzio bat, benetan garrantzitsua dena, murriztu egin lezak, ez da? Beraz, hori kontuan hartu behar dugu, gizarte zerbitzuetan. Beraz, lagungarri izan daitezke teknologia horiek, baina eztabaida horiek denak planteatu behar ditugu, eta gainera hori egiterakoan arduratsu jokatu behar dugu. Beraz, arduraren kontua erantzunkizunari dagokionez. Aipatu beharra dugu. 3 bloke bereizten ditut nik hasteko gizarte zerbitzuen ardura, erantzunkizuna, eta zentzu horretan guk badakigu tresna hauek areagotu dezaketela pertsonen gaitasuna erabakiak hartzeko. Hor, eszenatoki asko baldin badaude, gaitasun asko behar baldin badira, behar bada tresna horien bitartez hobeto egin ahal izango dute, baina gure autonomia pertsonala mugatu ere egin dezakete. Eta, kasuren bat edo beste aurkitu dugu dagoeneko, hau da, ikusi izan dugu gehiegizko mendekotasuna ere sortzen dutela aplikazio batzuek, adibidez, diagnostikoaren alorrean ikusi izan dugu gehiegizko konfiantza bat sortzen dela sistemarekiko, eta honek mugatu egiten du
autonomia personala, kritikarako gaitasuna, benetan hau ongi ote dagoen ala ez pentsatzekoa. Eta honek esan nahi du, adimen artifizialeko sistemek dagokiena baino ardura handiagoa hartzen dutela. Eta bestalde dago lege erantzunkizuna bera. Hau da, ez denean ezer gertatzen, legea ardura hori ez da existitzen itxuraz. Baina zerbait gertatzen baldin bada hor argi izan behar dugu, aplikazio horrek batzuetan ez duela funtzionatzen behar bezala, hau da, kontekstu eta kasuistika guztiak ez dituela kontuan hartzen. Zerbitzu sozialetan gauza asko gertatzen dira. Ez da gauza jakin bat gertatzen bakarrik noizean behin. Argi dago beraz, garatzaileak, hornitzaileak, bitartekariak, ez dago argi zein izan behar den erantzunkizuna. Erantzuleak kasu horietan, ze aplikazioen kasuan diseinuarekin lotutako gauzak dira. Nola diseinatzen dugu, aurreti asko entrenamentu baten bitartez hori da landu beharrekoa. Eta bestalde, gailu inteligenteak ematen ditugu, eta hor norbanakoaren ardura sartzen da jokuan, hau da hor etengabeko informazioa eskaintzen dute gailu horiek, eta gomendioi jarraitzeko ardura sortzen da. Baietz esaten dugu, galderak egiten dizkigunean gailuak, baina hor eztabaidatu behar dugu zer nolako erreserbak egon daitezken. Hor erresponsabilitate hori sortzen da eta ongi landu behar dugu. Horrelako tresnekin lan egin ahal izateko. Oro har, egiten dena da. Aplikazio adimentsuei buruz ari garenean gauzak modu automatikoak erabiltzeko, era horretako aplikazio mugari ditugu, hizkuntza eredu handiekiko. Hemen ikusten ditugu, gorriz dauden lauki honetan ikusten ditugu, dagoela entrenamentu bat. Egiten duguna da, programa bat entrenatu. Programa sofistikatu bat, entrenatzen dugu, eta emaitza lortzen dugu. Zerbitzu sozialen kasuan izan daiteke adibidez, balorazio rekomendatua, adibidez. Eta izan daiteke baliagarri gizatalde batentzat. Adibidez, hau da ikuspegi klasikoa. Baina honek baditu arazo batzuk, besteak beste. Aipatu dudan hori guztia gertatzen da datuekin. Baina hemen ikusten duzuen bezala, estalde, hemen legitimitate arazo bat sortzen da. Gizarte langilea, gaur egun gizarte zerbitzuetan lanean ari den pertsona hori, edo pertsona hori, edo zerbitzua jasotzen dituen pertsona, sistema horiek diseinatzen dituzten pertsonak eta erabakiak hartzen dituzten pertsonak, adibidez aurrekontuen inguruan. Horiek denak ez dute zer esanik, ia prozesu osoan zehar. Azken urteotan, hasieran aipatu dizuedan aifora prozesu hori jarri da martxan, Artificial Intelligence for Assessments, eta adimen artifizialeko sistema bat erabiltzen dugunean, kontuan hartu behar dugu, interestalde asko parte hartzen ez badute, sistema hori ez dago kondenatua porrot egitera, baina arazo larriak izango ditu. Hori garbi izan behar dugu, ez bakarrik gizarte onarpenari dagokionez, baizik eta onarpen teknikoari dagokionez ere bai. Guk jakinen behar dugu sistemak zer egiten duen, aldatu beharrote dugun, esperimentu batzuk egin ditugu, joko arauak aldatzeko, simulatuz, aldatuko bagenitu zer gertatuko zen, interestalde batzuekin eta poblazio sintetikoekin probatu dugu, eta hor ikusi dugu zer gertatuko litzateken printzipio estatistiko batetik eta informazio kualitatiboa bildu dugu. Eta hortik abiatuta, balorazio parte hartzaileago bat egin dugu. Horrek ez du esan nahi zerbitzu sozialetan gauzak horrela erabakitzen direnik, baina bai behar bada gerora, zerbitzu sozialetan erabiliko diren tresnak horrela diseinatu behar direla. Eta hor kontuan hartu behar dugu legitimitate eta gardentasun printzipioekin zer gertatzen den. Abantailak, ikuspegi honen abantaila nagusiak, lehenbizi. Ongizate sistemak, adibidez gure sisteman, erabakiak hartzen dituztenek askotan oso egoera konplexuei egin behar diete aurre, eta egoera horren ulermen horrek zenbat eta xehetasun gehiago izan, orduan eta efizientzia gehiago izango dugu.
informazio gehiago behar dugu hartara, gure irizpideak hobetzeko eta batez ere datu horiek lantzeko moduak berak ere hobetzeko. Eta prozesu horren beste abantaila garrantzitsu bat da, prozesu horri esker ezagutza eta esperientzien truke bat, partekatze bat egin daitekela. Eta horrek esan nahi du prozesu hau, erabakiak hartzeko prozesu osoa hobetu egin dezakegula. Erabakiak hartzeko orduan informatuago gaitezkela, prozesu horiek parte hartzaileagoak izan daitezkela, interesa duten alderdiek parte hartzeko aukera ematen dutelako. Adibidez, gizarte zerbitzuetako langileei ezin zaie pentsarazi ez ditugula behar, parte izan behar dute. Gainera, ikuspegitik, aipatu behar dugu, giza ikuskapena baldintza bat dela. Arrisku altuko adimen artifizialeko sistemetarako. Adimen artifizialeko erregelamenduaren arabera, horrek 14. artikuluan ezartzen du arrisku altuko adimen artifizialeko sistemak diseinatu eta garatuko dira modu jakin batean, hartara pertsona makinako interfaza duten erremintekin ere behar bezala ikuskatuak izan daitezen pertsona fisiko batekin erabiltzen diren bitartean. Eta hor, ez dugu bakarrik parte hartzeko arkitektura kolektibo hori, baizik eta are gehiago proposatzen dena da human in the loop delako hori, aurretiaz aipatzen dizuena. Beti pertsona batek modu efiziente batean hori ikuskatu beharko duela. Eta honek bat egiten du parte hartzearen mapatze lanerako proposatu dugun horrekin. Bestalde, hemen aretoan segura asko egongo da norbait galdetuko diana. Baina hau ezin du ChatGPTik egin, eta nik esaten du, izan ohi diet. Hau kontuan hartu behar duzue, guk alborapena dugula. Eta hau ikusi duzue, sailkapenak egiten ditugu. Baina adimen artifizial generatiboa horretan urrunago doa, eta honek arazoa sortu dezake. Ez bakarrik ChatGPTrekin, edozein tresnarekin instrukzio bat ematen baldin badiozue, aurkeztuko digu persona produktibo bat, eta hauxe jarriko digu, begira, hortxe duzue. Eta eskatzen baldin badiozue sistema horri gizarte zerbitzuetako persona bat agertzeko, hauxe agertuko dizue sistema, oso adierazgarria, ez da? Beraz, kontuan hartu behar dugu. Beraz, sarrera berdina jartzen baldin badugu, egoera batzutan ikusiko dugu erantzun bat edo irteera bat behar bada ez dela berbera izango aldi guztietarako, eta beraz hor sistemak ez du balioko, zehaztasuna behar baldin badugu erantzunetan, eta datu sentikorrak partekatzeko baldin bada ere ez du balioko, pribatutasuna eta datuen segurtasuna ezin delako bermatu, eta hori bereziki garrantzitsua da datu pertsonalen kasuan, eta beraz, adimen artifizialak ere ez du balioko erabaki kritikoetarako, testu inguru espezifiko baterako, eta askoz gutxiago pertsona baten kasurako. Ez dezagun horrelako teknologia bat erabili gizarte zerbitzuetan gauza hauetarako. Eta, hain zuzen ere, eta amaitzeko gauza pare bat aipatuko dizkizuet, Kataluniako adimen artifizialeko eta etikarako behatokian aplikazio batzuk aztertu ditugu, ebaluazio egin dugu, eta informazio baliagarria eskaini nahi dugu edozein egoetarako. Zertarako? Hain zuzen ere, gai etikoak ongi ebazteko, gardentasuna, justizia, segurtasuna, erantzunkizuna, pribatutasuna, autonomia eta iraunkortasuna. Eta hor eredu bat garatu dugu, printzipio indikatu eta behagarrien bilduma bat da, eta guk hauxe sortu dugu. Hau da, guk sortu dugun tresna. Honi esker, galdetegi bat bete dezakegu, eta hor
hurbildu nahi dugu adimen artifizial arduratsu batera. Eta honek gero galdetzen digu zergatik egiten dugun galdera hau, eta balorazio global bat ere bai. Hemen aipatzen ditugu arriskuekin lotutako gaiak ere bai. Eta nolabait ere adimen artifizialeko reglamentuan jasotzen diren kontuekin lotura baute duten, zer egin daiteken jasotzen ditugun erantzunen bitartez eta hobekuntzarako puntuak zein diren. Guk pentsatzen dugu adimen artifizialeko aplikazioak hobeak izan daitezkela, hori nahi dugu, eta gainera aplikazio horien erabilerak erantzun kizunezkoak arduratsuak izan daitezela. Hori da guk bilatzen duguna. Eta aurkezpen hau termino hauetan aurre ikusi dut. Hau edapenari dagokionez esan nahi nuena, gure lanari buruz, kasu espezifikoei eta adibidei buruz hitz egin nahi izan dut, zuen testuingurura egokitu, eta eskerrik asko. Tartetxo bat daukagu galderetarako. Tenemos unos... Galderatarako tartetxo bat daukagu, 5-10 minutu. Norbaite galderaren bat egin nahi baldin badu, aurrera. Bai. Kaixo, egunon. Una de las cuestiones que plantea... Egunon, lehen aipatu duzun kontuetako bat ikuspegi etikotik, interoperabilitatearen arazoa, nahiko arazo handia datuei dagokienez. Adibide praktikoren bajartzerik bai, zugurbiletek ezagutu duzun zerbait, antzeko arazoi buruz, interoperabilitate arazoi buruz, bai, arazo klasiko bat. Da, guk hau oso maiz aurkitzen dugu, udaletan, herrietan, hemen Katalunian, baina hau gertatzen da leku askotan. Hau da, gaitasun gutxi dugu, iturri desberdinetako datuak erabiltzeko, bereziki sail etxe berean baldin bada ere, oda sail desberdinetako datuak baldin badira, adibidez datuak integratzeko behar bezala, eta gero horiek erabiltzeko aplikazio bat adimen artifizialarekin baliatzeko eta hori entrenatzeko. Honek eragina du gizarte langileengan eta ikertzaileengan ere. Sail desberdinetatik informazioa eskatzen da, eta noski pertsona batek laguntza bat eskatu du, eta pertsona bat informazio eskadabil, eta pertsona horrek eskatzen du informazioa, gero beste sail batek eskatzen du informazioa, tira, ez da egokia. Hor, datuen erabilera modu eraginkorrean egiteko, hor oztopo bat da, arazo hori. Eta beraz, ireki beharko genituzke leiho bateratuak horretarako, baina bermeak eskaini behar dira, noski. Arreta edo jendearekiko harremana dugunok badakigu datuen potentzialtasuna izugarria dela, eta baina batzutan ez gara ez da konturatu ere egiten. Hori duela gutxi ikusi dugu, esperientzia batean hemen Gironan, baina beste adibide asko ere badaude tokiko mailan. Sail askok ez dakite datuak erabiltzerakoan, gizarte zerbitzuen datuan, eta beste sail batzuen datuak erabiltzerakoan argazki hobe bat lortu dezakegula jakiteko zer nolako beharrak dauden, baliabideak esleitzeko, aurrekontuak zehazteko, eszenatoko hobeak irudikatzeko. Eta hori lehentasun bat izan beharko litzateke ez bakarrik erakundetatik kanpora begira, baizik eta barrura begira ere bai. Besterik? Edo kafea hartzeko gogoa daukazue. Bueno, Albert, muchas gracias por compartir todo tu conocimiento. Eskerrik asko, Albert, zure ezagutza partekatzeagatik, zure aurkezpena ere partekatuko dugu hemen publikoarekin. Eskerrik asko. Gracias.
Bueno, nuestros próximos ponentes... Gure hurrengo hitzaldia euskeraz izango da, inork oraindik entzungailua beharko balitu.